Seaska Bordeleko errektorearekin bilduko da ostegunean Baxua euskaraz pasatzeko auzia izanen dute Aipagai ikastolen federakundeak errektorearen aurrera eramango dituen eskakizunak aurkeztu ditu. Arratsalde on ikusentzuleok eta hauteskundeetarako ere geroz eta gutxiago falta da, herriko bozak ere izanen ditugu gaurkoan Aipagai, baita aktualitatea ere. Asteragoaz. Alda plataformaren ekintza endaian astelen goiz honetan apartamendu hau okupatu duten jabeak alokairu laburrak proposatzen baititu baimenik gabe. Aldak gogoratu du alokairu laburrak egiteko baimen guziak bertan behera gelditu direla martxoaren lehenean eta orain jabe guziek konpentsazio neurria bete behar dutela, hau da alokairu laburrak egiten dituztenak urte osoko alokairuak proposatu behar dituztela ere herri berean, hori Lapurdiko kostaldeko 24 herritan. Neurri hori indarrean sartu baino olean eman ziren baimen guziak, 3 urterentzat zirenak, denak bukatu dira. Orai deitzen ditugu baimen horiek zituzten jabe guziak legea errespetatzerat eta berehala gelditzerat mobilatu turistiko horien alokatzea. Bestalde, garaiuntan, bereziki hauteskunde garaiuntan, entzuten ditugu hautetsi batzu bereziki eta beste endaiakoa, mintzatzen direnak konpentsazioaren ahultzearen alde, eta guk horretarazten dugu konpentsazioak bere eraginkortasuna erakutsi duela, etxe bizitzen odolustea gelditu du. Martxoaren 15 eta 22an herrietako hauteskundeak eginen direla eta Alda plataformak dei egin du hautetsiek eta hautagaiek konpentsazio neurria errespetaraz dezaten, apartamendu unen iragarkia ere kentzea galdegin du Aldak. Seaskako ordezkariak ostegun honetan Bordeleko hezkuntza errektorearekin bilduko dira Baxua euskeraz egitearen auzia tratatzeko. Baionako hezkuntza ikuskaritzaren atarian jakinarazi du ikastolen federakundeak hitzordua eta eskuen artean eramango dituzten eskariak zeintzuk izango diren azaldu. Matematiketako azterketa berria euskaraz izan dadin, historikoki izan den bezala erreforma arte. Hori lehen gauza. Bigarren puntua ahozko handian euskarak presentzia ukan dezan, hori ere erreformaz geroz normalean aukera behar genuke hori iteko eta gertatu izan da. Eta hirugarren puntua da, ministroak aipatu zuen gogoeta bat abiatuko zela eskualdetako hizkuntzei eta beraz euskarari leku bat iteko Baxoan. Ministroak berak aipatu zuen erreforman hizkuntzak ahantziak izan zirela eta beraz berriz leku bat egin behar zela. Eta guk gogoeta hori biztanda begionez ikusten dugu, iten bali da, baina nahi dugu presente izan gogoeta horietan. Seaska urratsez urrats joateko prest agertu da. Atzera pausoak ematea ordea, ez du onartuko eta horren ikur matematikako froga ezarri du. Azterketak euskeraz pasatzearen auzia, ez dela lizeoko ikasleen kezka soilik ere aldarrikatu dute. Biztanda ez, ondoko belaunaldiek ere badakite Baxua eta azterketak euskaraz izatea importanta dela. Familiek hautatzen dute ikastola nahi dutelakotz beren haurrak hiztun oso izan daitezen eta hiztun oso izaiteko azterketak ere euskaraz egin behar dira. Parisera begira jarrita berriz, azken urteetan hitzak nagusi badira ere, ekintzak falta direla salatu dute. Ez dakit, hitzak ikusten dugu aldekoak direla eta ez dakit nik impresioa dut azken urteetan beti gauza bera errepikatzen dugula, hilabeteak pasatzen dira eta ekintzetan ez dugu ikusten aitzin urratxik eta guk ez dugu besteik eskatzen aitzin urratxak. Leheneko ikaslek pasa beharko duten matematikako froga berria da orain lehen jopuntua, Seaskak marra gorritzat jarri du, baina ez du argitu ikasleek bai ala bai euskeraz erantzungo duten ekainean. Mai gainean den hipotesia bada, guai arte ere olako gisa hortako borroketan bide diferentak erabili ditugu, gure aldarrikapenen egiteko, eta hori ere mai gainean da, baina guk argiki egiten dugu, esperantza dugu, ostegunean arrapostu positiboak izanen ditugula. Ostegunean beraz, euskerazko azterketak lortzearen bidean, azkeneko harria den Baxua izanen da Aipagai Bordeleko errektoretzan, ikustekoa izango da aurrera pausorik lortuko ote duen Seaskak.
Ipar Euskal Herriko bozak izanen ditugu datozen egunotan aipagai. Hainbat erreportaje berezirekin eta besteak beste, hainbat herritan fokua jarrita tartean, Baiona, Maule, Hendaia edota Urepele esaterako. Egunon Euskadi saioan ere herriko bozak izanen dituzte izpide zehazki, elkargoa zaritu dira besteak beste Baionan jarritako platuan. Herriko bozen ostean osatuko da Euskal Hirigune elkargo berritua, auzapez eta herrietako hautetxiekin. 222 aulki Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoa batzen dituen instituzioan. 10 urte beteko ditu legegintzaldi berri hontan, zehazki 2027ko urtarrilaren batean. Eta oraingo bideaz, bilana egin dute kolore politiko ezberdinetako ordezkariek. Ipar Euskal Herriak lortu duen instituzio hori esker, lortu dugulako gaur egun gure lurraldearen erronkei erantzuten. Ipar Euskal Herriak hartu baititu eskumen batzuk garaian ez zituenak. Etxe bizitzaren politika mailan, adibidez, garraioen politika mailan eta hizkuntza politika gaian. Aipatzen alnuke ere garapen ekonomikoa eta uraren kudeaketa. Gaur egun badugu eskumen horiek guztiak kudeatzen dituen erakunde azkar bat, aho batez hitz egiten alduena, eta aho batez hitz egiten alduena ere Hego Euskal Herriarekin. Eta hori ere lorpen bat da 2017tik erakunde bakar bat dugulako. Erronkak ere izpide besteak beste, eskumen gehiago, euskararen geroa, etxe bizitzaren gaia, laborantza eredua eta bar. Da euskararena eta kanpotik datozen pertsonen integratzea, euskotartzea bederen eta agian euskalduntzea. Bestaldetik da lugaldearen oreka, gaur bizi dugun desoreka hori apur bat txikitu, barnekaldea garatu, eta orokorki horren atzean da ere desafio ekologikoa, transizio ekologikoa eskuz hartu eta aprobetxatu mundu guziak ukango duen erronka handi hori, lujalderat ekarrazteko industria gehiago, aktivitate gehiago, eta azken finean urrengo belaunaldiaren ongizatea segurtatzeko. Eskolegia ofizialki ezagupen handi bat baduela. Nik pentsatzen dut hori dela erronka handiena irabazi duguna azken urteetan. Proposamen handienak ene duriko dudarik gabe egoitza. Jende guziak behar dute egoitza bat. Bi egoitza ukan aintzin lehenik teilatu bat denandako, herritar guziendako. Hori pentsatzen dut hori importantan dela, eta gero barnekalde eta kostaldeko oreka hori, oreka hori buruz, joan bergira, elkarrekin lanean aizan hori buruz. Herriko bozen emaitzek markatuko dute Euskal Hirigune elkargoaren segida. Gertutik jarraituko ditugu eta hainbat erreportaje berezi eskainiko dizkizuegu datozen egunetan iparraldearen orenean. Xak Pascal Irigoyenen proiektu musikal berria epaiskan izan da entzun gai asteburuntan. Txikitatik hainbat musika taldetan izan eta gero garaztarrak film bat ere sortu zuen. Pop folkean ari da orain. Pascal gitarrak, mandolina, teklak eta hautsean eta ondoan ditu, Aiande eta Julen Etxeberri etxart. Iazko maiatzean plazaratu zuten albuma, gaur musika honekin amaituko dugu saioa ikusentzuleok bihar arte.